egiteko, aitzakia entzuteko, jazurra esateko, jazurra entzuteko. Zer egiten zenuen zure etxeko atarian, beste bati musu ematen. Zer egiten zenuen beste batekin egonetan niri gezurra esaten. Zer egiten zenuen zure etxeko atarian, beste bati musu ematen. Zer egiten zenuen beste batekin egonetan niri gezurra esaten. Zer egiten zenuen zure etxeko atarian, beste bati musu ematen. Zer egiten zenuen beste batekin egonetan niri gezurra esaten. Zer egiten zenuen zure etxeko atarian, beste bati musu ematen. Zer egiten zenuen beste batekin egonetan niri gezurra esaten. Gezurra esaten. Euskal Herritik urrun 2000 edo 3000 kilometrora. Festa batean nago, parti batean, hau festa hotza. Dabuz musika jarrita etxean gaude, baina inor ere ez da dantzan. Txik da giroa, baina niretzako da giroa hotza. Wonderfula da baina, bere kapida baina, asko sobeak dira gure jaiak. Agur Euskal Herria, bai bai, ezin naiteken arren, non nahi. Agur Euskal Herria, agur Euskal Herria, agur Euskal Herria, bai bai, ezin naiteken arren, non nahi. Agur Euskal Herria, agur Euskal Herria. Irribarreak eta itzak ederra, denen ahoetan da biltzea. Reality show galanta, baina giroa epele-epela. Gure kontrien jaia beri biztia, jendea dantzan eta zinduen. Gure ospakizunek izaten dute gure labela, gure labela. Wonderfula da baina, beri happy da baina, asko sobeak dira gure jaiak. Agur Euskal Herria, bai bai, ezin naiteken arren, non nahi. Agur Euskal Herria, agur Euskal Herria, agur Euskal Herria, bai bai, ezin naiteken arren, non nahi. Agur Euskal Herria, agur Euskal Herria, agur Euskal Herria, bai bai, ezin naiteken arren, non nahi. Agur Euskal Herria, agur Euskal Herria, agur Euskal Herria, bai bai, ezin naiteken arren, non nahi. Agur Euskal Herria, agur Euskal Herria. Hotzare gozeko errikitan nago, kantuan jarrita zuen eztarriak entzuteko. Hotzare gozeko errikitan nago, dantzariekin ta zuen gorputza martxan jartzeko. Janik ez dut oroitzen, nestik datorkidan kanturako grina. Ahotik irtendako nire lehen hitzak abestu zirten omen zirenia. Hitzak buruan ditut, hitza dantzan abiltza. Erritma osatzea dute bai premiazko banintza. Erritmoa, DJak, bapatean jorratuko ditudan gaiak. Hau guztia lapikora sartu, astindu eta hor duzu ezuk eta zure lagunek dastatuko duzuen errezeta. Hip hop, Hotzare